Arluet iztegi entziklopedikoak onela definitzen du gaurko hitza, urdaitegi, izena, urdai, urdaiazpiko, estebete eta bestelako txerrikiak saltzen diren denda. Euskal Termen begiratuta ondorengo sinonimoa topatu dugu urdaitegi hitzarentzat, Xarkuteria. Hainbat hiztegitara jo dugu, beste hizkuntza batzueta nola esaten den jakiteko. Horra hor gaztelaniaz, frantsesez, portugesez eta ingelesez. Emil Zolaren Parisen sabela liburutik, pasarte bat hartu dugu gaurko testu inguruan kokatzeko. Itzulpena, Carlos Zabalarena da senarra mutu utzi zuen, urdaitegira sartu eta libre erdi bat gibel patez zerbitzatu zuen, bere irribarre adeitzua Espainetan.